Zazpi petaloetan loratutako Anton Abadiaren izpiritua, birakadabil dantzan, gure zirkuko oialekin batera, euskarazko magiaz betetako bidaia batean. Munduan barrena ibilitakoa izan zen Abadia, eta haren urratzen oihartzuna darama gure zirkuak, herriz-herri dabilen karpa ibiltarian, euskarazko abentura bakoitzean, mundu oso bat zabalduz gure lur txikian. Arratsaldeon eta ongi etorri ikusentzuleok, 2025 urteko Abadia saria emateko ekitaldira. Ikuskizuna hastera doa. Zirku bat leku nahiko berezia da, edo oso berezia. Egia esan, zirku bat ez da oso leku normala. Bueno, hortxe utziko deu. Beida, probatu bestela, etorri honea asteko edozein egunetan. Egun batean ikusiko duzu trapezista bat sagaiti zintzilik, beste batean malabarista bat, 6 pilota iran dituela. Edo payaso bat, adar jotze berri bat pentsatzen, bakarrizketan. Leku berezia da zirkua, gauzak egiteko beste modu bat daukagu guk. Hemen gehien maite diteun zapatak, neurriz kanpokoak dira. Ta etxean kontrako erakutsi diguten arren, karpa hontan ez da komeni oinak lurrean izatea. Etxean bezala, hemen ere eske ditzen ditugu izarak, baina lehortzeko partez, bertan kiribildu eta egan egiteko. Pentsa, zirkuan argiak pizten ditugu ametxetara joateko. Leku berezia da zirkua, eta esan diguten ez are bereziagoa da gurea. Euskalduna baita. Egia esan guretzat nahiko normala da euskeraz aritze hori. Uste dut zirkonen gauzarik normalena horixe izango dela. Euskalduna izatea, gu ere alaxe gea eta. Pentsatzen jarrita, agian euskaldun izateak prestatu gaitu zirkoan aritzeko. Euskaldunok badakigu zer den tarteka oreka falta sentsazio hori izatea. Hainbeste urtez bizira ona izateko, malabarak egitea ere tokatu izan zaigu. Ta noski argi daukagu, aurrera egitekotan, umore ona ezinbestekoa dela. Sari honi esker, jabetu gea karpa honek, jendea ezik gure hizkuntzai ere eman diola aterpe. Pozi gaude, eta hizkuntzak bezalaxe, zirkuak ebai asko dira munduan. Asko dira handiagoak, jendetsuagoak, edo famatuagoak. Baina hauxe bera, bakarra da, gurea.
Zuekin, Eider Mendoza Larrañaga, Gipuzkoako diputatu nagusia. Gure zirkuko kideak, lagunak, arratsalde on danoi. Gaurkoan, maitasun piloa jasotzera zatozte, merezi dezutelako, eta gustu handiz gatoz maitasun hori zuekin konpartitzea. Eta utziko didazute esaten, Eibarrera etortzen naizenean ere, niri sentipen asko pizten zaizkidala, izan ere gure atik eta mama askoitian jaio eta Eibarrera etorri zian bizitzea, eta hortaz oroitzapen oso politia dauzkat, Eibarri lotuta eta baita Arratiri lotuta ere, naiz eta aspaldi ona naizen etorri. Edonola ere, gaurkoan ere ez da gutxiago, alde batetik, Arratek gure herrian, gure lurraldean esan nahi berezia duelako, eta bestetik, gaurkoan, Abadia saria emateko ekitaldi hau oso hitzordu kutxuna dugulako. Euskararen alde egindako lana eta berrikuntza dira aitortzen ditugunak sari honen bidez. Hizkuntzaren bizi berritzean, bidegile zaretenon lana da aitortzen duguna sari honen bitartez guztion artean. Iaz, akaso gogoratuko duzue oso eguraldi txarra izan genuen Abadia saria emateko garaian eta aterpea bilatu behar izan genuen eta aurten halakorik ez dugu behar izan zorionez. Aterpea propio zuekin batera dakartzue. Txiste txarrak alde batera utzita, nik ariketa bat proposatu nahi dizuet, bai? Eta da, saiatzea zuetako bakoitza gogoratzen zenolako sentipen dituzuen, zenolako sensazio dituzuen gogoratzean lehenengo aldiz zirkora joan zineten momentu hartakoa. Hemen gazte asko dago, beste batzuk ezain beste, eta eskatzen dizuet ariketa hori egiteko. Garai hartan, zirkora lehenengo aldiz ginenean, karpak, koloretsuak, usainak, argiak, jendea berezia, nik halako oroitzapena dauzkat, oso desberdina gaur egun ezagutzen dugun, zirku honekin alderatuta, alabak esaten zuen bezala, hau gurea da, desberdina, euskalduna. Baina oroitzapen horiek ekartzen ditugu, holakoan nahi izan dut oroitzapen hori ekartzea. Zergatik? Honelako espazio magiko batera sartzen gean bakoitzean, buruan txertatuta galdeatzen delako esperientzia bezala. Ametsak, imaginazioa, ilusioa, algara, beldurra, gozamena, txundidura, sentipen horiek guztiak plaza borobil honen inguruan. Adituek diotenez, gizakiok antzinatetik gurea dugun jakinmina eta sormena bat egiten duen artea da zirkuarena. Eta sentipen magiko horiek guztiak gure zirkuarekin euskaraz bizitzen eta sentitzen ari dira herritar asko eta asko dagoeneko 8 urtez gure zirkuari esker. Sentimendu horiek guztiak sormena gure zirkuari esker euskeraz gogoraraziko dituzte. Horietako askori, nioen bezala, etorkizunean oroitzapen horiek euskeraz hitz egingo diete. Gogoratzen dutenean, trapezista bat edo mago bat aurrez aurre ikusi zuten lehenengo aldia. Nik ez dut halako oroitzapenik, danak gazteleraz. Aurretik ere izan ditugu zirkuaren unibertsoan euskeraz barneratu diren artista paregabeak. Soka horri heldu diozute zuek eta leiho berriak eskaini dizkiozue. Zirkuaren disiplina artistikoak gure hizkuntzara eta gure kulturara ekarri, gune berean batu eta herritar eta belaunaldi anitzek elkarrekin euskeraz bizi eta euskeraz sentitzeko ikuskizun gogoangarria sortu duzue. Kalitatez, humorez eta emozioz beterik herritarrak elkartu eta ondo pasatzeko plaza berri bat sortu duzue. Plaza berri bat eskaintzen diozue komunitateari. Inigo Sagarzazu Hondarribiar idazleak Anton Abadiaren biografian aipatzen duenez, esploratzaile eta euskaltzale handiak ederki omen zekien euskaldunona etzela munduko historia ezagunena, leheno ere aipatu dugu Garbine Iker eta Hirurok. Bere balio osoan maite zuen euskal kultura eta hura aldarrikatzeko xede hartu zuen, berezkoa bere
eta berea unibertsal egiten duenaren naturaltasunez, hala dio Sagarzazuk. Berezkoa bere eta berea unibertsal. Ikerzuk aipatzen dezu maiz, txikitako amets bat askotan, eta neri iruditzen zaigu, ura gauzatzeko, ametsa gauzatzeko zeuk ere halaxe egin duzula. Berezkoa bere eta berea unibertsal. Naturaltasunez, maitasunez, berezko duzuenari bidea emanez, euskarari zirkuaren hizkuntza unibertsala eman diozue eta zirkuari berriz euskara. Hau ez da ekarpen makala. Izan ere, beharrezko dugu euskararen bizi berritzean jauzia ematea, eta jauzi horretan kultur sorkuntzari eta aisialdiari arreta berezia eskaini behar diogu. Erdarazko estimulu erauntziaren erdian, euskaratik elikatzen asmatu behar dugu belaunaldi berrien sormena eta belaunaldi berrien jakinmina, aisialdian, edukietan, pantailetan eta kaleko bizitzan. Hizkuntza freskoa, naturala, jatorra eta behar denean ganberroa ere. Hori behar dutelako, behar dugulako. Eta komunitate gisa, hizkuntzaren txinparta eta magia bizirik mantendu nahi ditugulako. Euskaldunok hizkuntzaren bueltan batzen eta komunitate gisa sendotzen jarraitu nahi dugulako. Entzun izan dizuet gure zirkua familia bat dela. Zuen helburua dela, bizipoza eta tarte zoriontsu bat eskaintzea eta partekatzea publikoarekin. Gure zirkuaren ausardia erreferentzia da alor horretan ere, ez soilik euskeraren alorrean. Gauzak bihotzetik egiten direnean, mugak gainditzeko eta berritzeko gogoz lankidetzan ametsak egi bilakatzen dira, zeureak bezala xeiker. Gauzak bihotzetik egiten direnean, pertsona guztiei merezi duten aukerak eskaini eta aniztasunari bidea ematen zaionean, artista guztien gaitasunak agerian gelditzen dira eta gainontzeko txundituta gelditzen gara. Eta horrekin, komunitate oso baten balioak indartu eta aberastu egiten dira. Guztiei aukerak ematen, aukera horiek baliatuz danok txunditzeraino gaitasunekin. Talde lana, berritzeko ausardia eta bizipoza, ideia horiekin konpromisoa agertu nahi dut gaurkoan. Horrela bakarrik lortuko dugu euskararen etorkizuna bermatzea eta aurrera begira euskararen komunitatea sendoagoa, trinkoagoa eta anitzagoa ere bilakatzea. Zorionak bihotz-bihotzez, gure zirkoa osatzen duzuen lagun denei. Zue bakarrik dakizue saio bakoitzaren atzean zenbateainoko alegina dagoen, zenbat ardura hartzen dituzuen zeuen gain, zenbat burua uste eta zenbat satisfakzio. Aurrera begira ere emozioak pizten jarraitzea opa dizuet. Gure herriak jarrai dezan irri egiten, jarrai dezan amets egiten eta egin dezan euskaraz. Zorionak bihotz-bihotzez gure zirkoari.
Bueno, labur-laburra izango naiz. Eider ez aldein, honen mentxet, gukin batea. Aginduak ematizkiak. Ez, bakarrik, goatzen naiz, momentu enten, Eiderre kafe bat hartzeko konbiatu ninunen, egia esango izut. Pentsatu nun, oain izango jau, agerren bajada nundi datorren. Hala segunitzen, enun inundik inoa olakoik espero. Eta, bueno, kafe bat hartuz, zazpi petalo hauek jaso nahi ote genituen tantatu nindunean. Eta, lehen aipatu dituen arrazoi guzti horiek denak eman zizkianean, ze pentsatu behar nunik ez? Joseba, zenba premio goiatan da, ibilita da, ontila, txa. Ojo, nik premio ondaz, eza irazta daugat, partzen. Claro. Baina, ibiligea baten da besten telebistan seriek egiten, pelikulak, eta hauxe inegen duen. Pentsatu sekula inork etzigula, zerre, hau etzala baina hola aiatuko. Baina hauxe, honea aiatu negen duen. Eta indeu, lortu deu, baina guendik asko dauka hau iteko. Indeu ez galako epelkerik inibili. Oso garbi eukideulako zer dan gure zirkoa. Goizean, goiz jekitze zanetik, karabanan gaur esnatu nahiz, oaindik altzontzidotan dutxa juteko neon, eta senyora bat topatu nire karabanan aurrean. Eta esan dit, egunon galartza, eharrazeok eta hazen montajea, gu zapatuan gatoz, ondo ine, esan da. Claro, eske gure zirkoa bereare baita, lertzen. Eta gu petxatu ze torretzeit nahi guain hau hemen aurreaino, ez? Baina ida lortu deuna. Gure zirkoa herriarena izatea. Eta gu jasoiteun zazpi petaloik, bai eiderrek eman dizkigu, baina da herriak hartu gaitulako da, eta bere egin gaituelako da. Eta lehen komentatu dugu ez, eider Antoana Abadibeak esatezun, Euskaldunak, ez gaudela munduan behar bezala igual onartuak ez. Zeratik, Asier Gozategi eta Inigo Goikotxea Amerikanoak izan balia unuzkeo, igual milionarioak eta mundu osoan ezagunak izango liratekelako. Lehen jo ituzten bi pizaik, ez? Hor daude, baina guretzat daude. Mundu guztiak entzun ditzazke, baina guretzat daude. Gure zirkura mundu guztia etor daiteke, baina gurea da. Oen dela justu urte bete, ia bani joan hemendik. Baina eskerrak gure etxean gaixotu nintzen, eta gure medikuek, gure erizainek hartatu ninduten. Eta, gure osasun nahi, esker nago hemen. Azkenen, Euskalduna galako ez galako txikiguak. Txikiak bai, geografikoki, baina honenak izan gaitezke olimpiadak irabazi ditzazkeu. Eta gure emanaldia, etortzen denak, ez digu barkatzen Euskalduna galako. Baizik eta, Bruce Springsteenen kontzertu bat oso guztua ikusiko du, asteburun tamaino urrungan gure zirkula etorriko da. Eta kalitatezko emanaldi bat ikusiko du. Eta komunitate bat sentituko du, herri bat sentituko du. Eta Bernard Etxeparek idatzi bazun, jende askok uste du, ezin eskriba daiteke, hitz egin daiteke, zirkoa egin daiteke euskeraz. Eta guk lortu dugu, eta jarraituko dugu hontan. Eta gure umen erreferentziak ez dira bakarrik Mbappé izango, eta nola dira besteak, igual da, Yamin Yamal eta besteak, baizik eta ekain, gure gazten erreferentea iz,
Helen ere bai, Hortzi, Lander, Inigo, Eloi, denak, Sua, Aritz, denok. Erreferente izango zete, porque herri hontako gaztiak, umiak, ikusiko zaituzte, ikusten zaituzte. Eta zete, hau guriaek, bihaze gauza ederrak egiten ditugun guk ere. Eta nik ere gustora ingo nikek hori, ingo niken hori. Bihar, eman aldia daukau. Gira handia oendik, aurretik. Eta arraten gaude, oain goza esan, zorionak denoi. Eta eskerrik asko, hue bakarrik ez, hortxe zaudetenok, eozin garaitan erratza pasatzea etortzen zeatenak, gure karabanak ematen launtzen diguzuenak, jarraipena ematen diguzuenak, hoxe, benetan, futbol talde handi bat baginak ebezela, gure jarraipen egiten diguzuenok, telebistak, irratiak, atzo arrate irratien izan gine, irrati txikienetara iristen ga, handienetara bagoaz, jarrai zegoen hola. Hola jarraitzen duen bitarten, herria eraikitzen haituko galako, eskerrik asko denoi. Neguan elurra izotzan, jolasean putzutan saltoka, gauean bidea iluna, basoan galdu ginen, argiak non dira. Daizu, emaidazu eskua, izar batek zeruan, egin ditu bidiztira. Zure ondoan pozik bizi naiz, hortaz ez dizut agur esan nahi, hain zoriontsu bihotza. Pozik bizi naiz, malkorik ez zure begietan, irriño bat bion espainetan, zer daba ederra bizitza, zeriak itxita. Egotea, daizu
pozik